Zarostegiarrak dira, baina Atautxi eta Amatxi bertakoak etxalartarrak, olako baserrikoak, Lorentxo Ibarra eta Asunción Elizagoien dira Atautxi eta Amatxi, eta esan bezala hauek berez Arostegiarrak, baina jatorria hemendik etxalartik. Eta hauek Oier Kañamares eta Xuan Kañamares aizkolariak. Lehen mailako aizkolariak dira bi anaiak, frontza mistoan ariko direnak, Arraioztik, Irune Biurrun eta Daniel Saldias. Hauek, azkeneko bi urtetan Nafarroko txapelduna dira, eta Lekanoztik, Xela Goñi eta Jesus Goñi. Esan bezala, hauen dituzue eskolari eta frontzalariak, eta harri jasotzen Barañaitik Ane Zestau. Ane Zestau, bi adinekin ariko da, publiko eta bola. Eta esan bezala, aizkolariekin hasiko gara, beraz, bi aizkolariak berde lanetara eta lehenengo lana aizkora abiadura etzanta. Aizkolariek gelditu plazan, esan bezala Oier Kañamares eta Xuan Kañamares anaia dira, eta abiadurako enbor bana moztu beharko dute, hau da beren lehenbiziko lana. Hementxe, Xuan Kañamaresek egingo du lehenbiziko. Eta hortze duze, Xuan Kañamares, ea ze denbora markatzen duen. Lehenengo lan honetan, bi anaien arteko borroka izango da. 55 ontzako egurra, pago egurra duzue mozten ari den hori. Bi anaietan gaztena duzue hau. Lehen erdia 40 segundotan egin du. Aurkaria erleju aparte anaia. Daki zer den hobea. Eta Xuanek bere lana bukatu du, minuto eta 30 segundo. Hori du Oierrek egindarreko lana, lehenbezko lan honetan irabazi nahi badu.
Itzulia eman du, oraingoz 2 segundo atzetik dugu. Oier Cañamares, Xuanek minutu eta 30 segundotan bota du lehenengo lan hori. Eta oraintxe bukatu bere lana, eta 2 segundo aurretik bota dio Oier Cañamaresek lehenengo lan honetan Gaztenari. Lehenbiziko lana aizkora abiadura ikusi duzue, bigarren lana trontzalariak. Trontzalariek izango dituzue horrengoan, eta euren lehenbiziko lana 6 korte matea izango da. Honek ere pago egurra dute eta 45 ontzakoa. Berdez, Irun eta Dani, Naranjaz, Sega eta Jesus. Eta hortxe duzue, 6 korte, 6 azkarren egin, lehenbiziko lana. Lehenengo bota dute pare-parean. Bigarren ere parean bota dute. Zan bezala, 2 bikote trontzalariak, trontza txapelketa mistoan aritzen dira Nafarroan, urte batzuk ja badituzte. Hirugarrena bota dute, Irunek eta Danielek, baita Zela eta Jesusek, laugarrenean. Zartu dira, 2 bikoteak. Laugarrenean pare-parean, azkeneko 2 korte, eta oraingoz parean dira 2 bikoteak. Elkar, ondo ezagutzen dute, entrenatu zartekare elkarrekin egiten dute eta azkeneko korterako hortxe botonde parean eta hortxe botaute pixkat aurretik, pare-parean egondu da 6 korteak. Irunek eta Danik aurretik bota dute. 2 minutotan bota dituzte 6 korteak, 2 minutu eta 2 minutu 0 lau. Orain, hirugarren lana, harria, kubikoa. Baraina indik etorrita hanez estau duzue harri jasotzen. Eta bere lehenbiziko harria kubikoa. Bere marka 10 jasoaldi inguru izaten da, 2 minutu ditu. Ea marka hori hobetzen duen, baina noiz izaten du más o menos. Hortxe azten da, hanez ez da hau.
Bi jasoldi. Hirugarren ere. Hiru jasoldi. Sartu ditu 30 segundoetan. Laugarren jasoldia. Bosgarren abaitere, rimonean ari da. Sei jasoldi. Zazpi jasoldi eta minutua oentxe pasada. Gaurkoan 10 jasoldik hori errez pasatuko dula dirudi. Zortzi. Bederatzi. 10garren oraintxe botako du eta oraindik denbora dauka, hobetzeko bere marka. 10. Ia minutu erdi. Hamaika jasoldi. Amabi. Aki beste bat sartuko duen. Eta amairugarren ere ona egin du Anes Estau. Gaurko hiru modalitateak ikusi ditugu jadanik. Aizkora, trontza eta kubikoa. Eta orain aizkora baino txutik moztuko dute. Garai bateko mendilanetan aritzen ziren arbolak botatzen moduan moztu behar dute. Xuban Kainamanez eta Oierrek, Xuban gorriz duzue, txuriz Oier. Eta hortxe dituzue, bi aizkolariak, lehenbiziko lana etzantako abiaduran, bigarrena txutik. Xuban horrengo zaurretik, lehenengo eman du itzulia, bigarren erdian dagoen gol horretan eta baita Oier Kainamanezek ere. Kolpe batzuk aurretik gaztea lan honetan. Lehenbiziko lana Oierrek eskuratu du.
Urpetan ari dira bi aizkolariak. Eta hortxe Xuane botatu bigarren lan honetan aurretik, Oierri. Horaitxe, Oierrek. Etzantako egin dute lehenbiziko lan abiadurakoa. Eta 2 minutu eta 57 segundotan botatu Xuanek bere lana. Bigarren lana eskolariena. Orain Trontzarekin bigarren lana baitere. Egurra zaldatuko dira, lehenengoan. Egur baten nahitu dira Trontza batekin. Orain, leku zaldatuko dute eta baita Trontzaz ere. Lehenbiziko lanean, Irunek eta Daniele bota dute aurretik. 9 segundo aurretik egin dute beuren lana eta orain bigarren lan honetan korte berdina baina Trontzak eta Egurrak alderantziz. Garai bateko basolanetan ibiltzen ziren ikusten duzue Trontzan eta Aizkoran. Zatxutikako lanan, botatzen zituzten zuhaitzak. Hortxe dira Trontzalariak, Prese Painare hor dago. Eta oraintxe beste 6 korte egin beharrekoa. Darik eta Irune lehenengo botaute oraintxe Zenak eta Jesusek. Bigarrena Danik eta Irune, bigarrena Jesus eta Zenak. Dugarrena botaute biek, laugarrena parean hasi dute. Laugarrena botaute Irune eta Danik aurretik, oraintxe Zenak eta Jesusek, bostarrena. Hasi dira. Bosgarrena botaute Danik Irunek eta berriz ere seigarrenean pare-parean sartu dira azkeneko kortean. Azkeneko kortean parean dira. Eta Irunek eta Danik berriz ere pixkat aurretik egin dute bigarren saioaren 2:15. Lehenengo lanean 2 minutotan bota dute 6 korteak, bigarren honetan 15 segundo gehiago behar izan dute Trontzalariek. Orain berriz harriarekin harriko da Anes Estau.
Oraingoan, arribola duzue, Borobilorekin beste 2 minuto, eta honetan ere, 15-16 jasoa dira bere marka. 2 minutotan egiten duen lana, Hanez Estau. Lehenengo jasoaldi egina, Hanek baita bigarren ere, bola errez mugitzen du. Barrainetik etorritako Mari jasotzaileak. Bost, 6, hau zortzigarrena, 7 zituen oain arte, bederatzi baita ere, Amargarrenaren bila eta minutu ogoitxe pasata. 11. 12. 13 jasoaldi onak. 14. Oraindik minutu erdia iaia, geratzen zaio eta 14 jasoaldi. 15. 16 jasoaldi, oraindik 15 segundo. 17. 18. Eta Ederatzi garrenare 2 minutotan publikoa lehenbiziko lana, orain bola Hanez Estauren lana, txukun ari jasotzen, lan ederra eskaini diguna 2 minutotan Arribola horrekin. Orain lan motzak alde batera utzita, etzanta jarritakoa abiadura, txutik elkarren kontra, eta orain bi anaien arteko desafioa lan luzean, lan motzean lan egin dute, eta Oier eta Xuanek lan luzean egin bako dituzte desenpateak. Dira txuriz zuen hasiko dena Oier, Kainamarez, Gorriz, Xuan, eta gurutzatuz join dira lote berdinak mozteko. 6 korte dituzte egin beharrak, eta hortxe duzue Oier eta Xuan lan luzean lehenbiziko enborrean, lehenbiziko kanardi horretan, lau korte markatu 6 dituzte gitarrak, lerro bakoitzean 3, eta lerro zaldatuko dira.
Bi eskolaria lehen mailako eskolaria dira. Lehenik itzuli ematen Xuane gazteak eman du, oraintxe Oierrek. Eta lehenengo enborraia moztu du Xuane. Xuan dute aurretik bigarren enborroretan sartu da. Barru golpetan Oier Cañamares. Lehenengo enborrean. Oraintxe puskatu du Oierrek, bere lehen enborra bigarrenean oraintxe. Hasi da Oier Cañamares, kolpe batzuk aurretik, lanak aurreratua ditu bigarren enborra horretan, Xuane. Bigarren erdian Xuan. Xuane bigarren ere aurretik puskatu du. Eta bigarren enborrean Oierrek oraintxe bigarren itzulian hasi da. Hirugarren enborrean Xuan Cañamares. Bigarren enborrare Oierrek puskatu du.
Hirugarrenari buelta eman dio Xuanek. Aurreratu ditu lanak hirugarren enbor horretan. Xuanek, Oier oraintxe hasi da. Hirugarren ere puskatu du Xuanek eta orain Ilara zaldatuko da azken bigarren tramorretan gurutzatuta moztuko ditu enborrak. Gaurko desafioan orain arte lan bana daukate ezaltakoa Oierrek irabazi du zutikakoan Xuanek lan luzean horrengoz aurreratu lanak Xuanek. Eta hortxe, hirugarrenare puskatu du Oierrek. Esan bezala, beste hilarara pasatuko da Oierreta, laugarrenean hasiko da. Bigarren erdian Xuan Maruko lanetan, laugarrenean Oier lehenengo erdian oraintxe, bigarren erdian laugarren enbor horretan oraintxe noan baitu itzulia Oier Kainamaresek. Eta gaur hemen aizkolariak baita bihar ere, bihar desafio handia omen dute. Etxarrartaren arteko desafioa, biharko ere ikusteko izango da seguruenik.
Xubane. Azken aurreko enborrean Xuban. Baina nontakoan abantaiak murriztu ditu Oierrek. Eta laugarrena puskatu du orantxe Oier Kañamaresek. Bosgarren enborrean orantxe hasi da. Baina bosgarren horretan Xubanek aurreratuak lanak. Bosgarrenean itzulia Xuban. Baina nekeare hasi da gorputzetan. Bosgarren horretan erdia egina Oier Kañamaresek bigarren erdian. Pizkanaka Oier hurbiltzen ari da Xubani, baina Xubanek aurreratuak lanak bosgarren enbor horretan. Puskatu du Xubanek eta azken enborrean hasiko da lanean, baina baita Oierrek ere. Azken enborrean bi anaiak Xuban eta Oier seigarrenean parean dira. Xubanek barruko izkora hartu du eta baita Oierrek ere. Seigarren horretan, lehen erdian, barruko izkorarekin bi anaiak. Xuban eta Oier. Itzulia Xuban aurretik oraingoz, baina baita Oier ere. Azken erdian dira bi anaiak.
aipatzekoa, Arostegitik datoz, baina erdi etxalartarrak ditugu, Olako baserritik datoz, Kainamanes anaiak. Barruko golpetan, Xuan, barruan ari da Xuan, baita Oier ere. Isten ezpadira, parean botako dute. Xuan ala Oier. Eta Oier botan gorretik Xuani. Gaurko anaien arteko desafio Oierren alde. Xuanek bukatu ezbetu horretik. Eta oraintxe bukatu Xuanek bere lana. Hogei minutu inguru imarote zuten baina, 16:50 bota du Oierrek 6 erdiko. Anaien arteko desafioa Oierren alde gaur, eta oraindik bilan gelditzen dira. Trontza izango dugu orain abiadura. Bi korte imarko duzte, abiaduran korte bat egitea da lana, baina bia jarraian egin beharko dute. Lehenbizko bilanetan 6 korteak egitera, Irunek eta Danik bota dute aurretik, baina ia bertan Jesus eta Senak zituztela, beraz orain irabazten duenak desafio gaur ere hemen erabakitzen da. Bi korteak zeinek lehen moztu. Hortxe dira bikote trontzalariak. Azken aurreko lana gaurko erakustaldi honetan orain egingo dute abiadurako bi korte. Eta hortxe dira. Irunek eta Danielek bota dute 6ko bilanetan aurretik, baina bertan zituzten Sena eta Jesus eta orain erabakiko da. Lehenbiziko botote Irunetan eta lehenbiziko baita ere Jesus eta Sena. Parean dira. Azkeneko korte erdian dira. Eta Danik eta Irunek berriz ere pixka aurretik, baina gaurkoa Irunek eta Danik 32 segundotan 16 segundo korte bakoitzak egin duten lana. Eta esan bezala, 8 lan ezberdin ikusi ditugu Aizkora, Trontzan eta Harriarekin, eta nola ez erakustaldi bat bukatzeko Harriarekin. Hanez Estauk agurra eskainiko dizue, ona etorri guztiei, eta eskerrak berriz ere Etxalarko herrian ere, beste urte batez ere herrikirolaren alde egin duelakoz, eta horri esker Hanez Estauk egingo dizue erakustaldia bukatzeko agurra. Hortxe duzu Hanez Estauk
Herri Kirolek jardunaldi erakustaldi polita bukatzeko lau haizetara agur Hanez Estau. Bilan txukun eder egin ditu bi harri ezberdinekin eta zegauz ederra bukatzeko Hanek egiten dizuen digun agurra. Hortxe dago lau haizetara agurra, Hanez Estau, ederki dominatzen du harria. Harri jasotzen honek, hortxe dago Hanez Estau. Itzulia. Eta honetxekin bukatzen dugu. Esan bezala eskerrik asko Eitxalarko herriari. Beste urte batez ere Herri Kirol jaialdi egiteatik. Eta gaurkoan Herri Kirolak ez bihar esan bezala herritarren arteko desafio handia badago. Eta bihar ere hemen ikusiko gara. Eskerrik asko eta bihar arte.